mi esker, agerraldi honetara bertaratzagatik. Duela urtebete inguru, abiatu genuen Zumetaren Frontoiatzeko muralaren 50. urteurrenaren karietara antolatutako programazio edo egitarau zabala. Askotan aipatu izan dut, horma irudi hori, arrazoi askorengatik, Usurbilgo herriaren erakusleio eta altxor nagusietako bat dela. Usurbilgo irudirik ikoniko eta ikusgarrienetarikoa dela, eta nahiko genukela horma irudi horrek ere leku propioa izatea Euskal Herriko artelan esanguratsuenen artean, eta horregatik eta bokazio horrekin ez genuelako nahi 50. urteurren hori oharkabean pasatzerik antolatu genuen, ia amaitzer daukagun urte osoko programazio zabalaz. Gogorarazi nahi dut, eta batez ere balioan jarri nahi dut ere programazioa posible izan dela herriko eragile ezberdinen arteko elkarlanak eta lankidetzak egin duela posible hau dana, eta batez ere, eta nagusiki nabarmendu nahi dut, Zumeta arte estudioarekin izan dugun elkarlana. Duela urtebete inguru esan dudan bezala ekin genion programazioari, eta ekin genion ezer baino muralaren kontserbazio lanekin. Lan horiek esparru horretan aditu den artiko enpresarekin egin genuen. Gerora gutxira muralaren sortze prozesua erakusten zuen erakusketa bat atondu eta martxan jarri genuen, eta baitaren nabarmendu nahi dut erakusketa horrekin argitaratutako liburua. Agurtu zitzaiguna eta pentsatzen agian edizio berri bat egitea. Erakusketa horren ondotik etorri zen ere Oskar Alegria zine zuzendariak osatutako Zumeta 23 izeneko edo goiburuko filma, eta balorean jarri nahi dut ere herriko kulturguneak antolatutako Xumetik herri jaialdia. Bazen herriak, Usurbilgo herriak, Zumetari egin nahi zion omenaldia, eta orain, basamezela, berri honetan eta gitarau horri amaiera emanez, beste erakusketa bat antolatu dugu. Kasu honetan, Zumeta eta Usurbilen arteko lotura artistikoa erakutsi edo islatuko duen pinturez eta artelanez osatutakoa. Egitarau horretan ere, Usurbilgo eragileen arteko lankidetza bilatzeaz gainera, kanpoko eragileekin ere saiatu gara bestelako lankidetzak sustatzen, eta kasu honetan Usurbil 650 bizi eta Txilla lekuren artean ekimen bat osatu genuen Zumeta eta Txillaren obrak eta hori erakusteko helburuz, eta injustu larunbat honetan izango da bigarren bisita gidatu. Erakusketa honen izenburua, apirilaren 12an zabalduko dugun erakusketa honen izenburua Zumetaren Usurbil izango da, eta esan behar dut Usurbildarrentzat eta Usurbilgo herriarentzat oso berezia izango dela, esan bezala erakusketa horrek erakutsiko duelako Usurbil eta Zumetaren artean izan den lotura artistiko hori ez. Askotan esan izan dut, ezin dugula ulertu gure herria Usurbil Zumetari gabe, seguru alderantziz ere zingo litzatekeela ulertu Zumeta Usurbilik gabe, binomio bana ezin bat sortzen dutelako, eta hor simbiosi sakon bat egon delako, eta injustu simbiosi horretan sakondu nahi du erakusketa honek. Zumetaren obra zabal eta handi horretan Usurbilek eta Usurbildarrek izan duten tokia erakutsiko bai dut. Horregatik, niretzat ore bada, Usurbilgo herriarentzat ore badela, luxua dela Zumetaren Usurbil izeneko erakusketa bat ere osatzea, erakusketa horretaz gozatu ahal izatea, eta zentzu horretan osoari benetan eskerrak eman behar dizkiot erakusketa hori osatzeko
eta posible egiteko egin duen ikerketagatik eta egin duen benetan ateratze lanaren gatik, izan daitekelako aukera ere, ez usurbilien bakarrik, espero ezagun ere, usurbiltik kantora ere, erakusketa horretaz gozatzeko aukera izatea. Eta besterik gabe, usuari emango diotitza. Usurbil, hauezanak esan bezala, muralaren 50. urteurrenaren harira sortzen da. Urte mugaz etorrela, aldez aurretik pentsatu nuen erakusketa egitea, hasieran erakusketa bakarra, muralanen inguruko erakusketa, eta baita ere usurbilekin elkartzen ziren artelanen erakusketa bateratu bat. Lehenengo erakusketa horrek dimensio handia hartu zuen, azkenean ikerketa lan horrek obra asko mantzitu, oso aberatsa izan zen, zentzu guztietan, testura handiko erakusketa izan zen, eta erabaki aurreikusita hori zetorrela bi erakusketa egitea. Iragarritazioan irailan ingo genuela bigarrengoa, baina ikerketa luzatu da eta azkenean iruditu zaigu egoki urte hurren hau borobiltzeko edo izteko orain egitea, ez? Edukia, esan bezala, usurbilia referentzia egiten dioten artelanan bildumatxoa da. Edukia anitzan, lehenengo pieza 60koa da, eta azken biak 18koa, 2018koa. Bai, ematen dugu pixkata hitzekia zumetaren ibilbidearen zehar hainbat artelan aztertzeko eta bere artistikoki bere garapena ere ezaguntzeko. Esan bezala lehenengoa 60koa da, Joxan Artzenen erretrato bat izango da. Biak 21 urte zituztela. Eta, honek ematen digu pixkata hitzekia ere, erretratoen inguruan hitz egiteko beste bi pieza daude maketak dianak, eskulturen maketak, horrek ere eskulturen inguruan, eta batez ere txorien inguruan, txorien maketak dira, txorien inguruan pixkata hausnarketa egiteko, azkenean izan da bere bilbidean errekurrente bat edo, ez, hasieratik. Baita hainbat pieza 70ko hamarkadakoak, gero kartel bihurtu zirenak, horrek ere kartelgintzaren inguruan pixkate ikusteko edo azaltzeko edo aukera emango digu, baita ere 85ko beste piezan bat, horrek emango digu beta materialei inguruan hitz egiteko. Pieza bakoitza azkenean ematen digu pixkat arlo batean zehazteko aukera. Eta hori dena bilduko da ere erakusketaz gain katalogo batean. Oain maketatze prozesuan da ona. Eta baita ere aukera ematen digu fokoa jartzeko ere obra figuratiboan, gehiengoa figuratiboa baita. Eta hori izango da pixkat dokumentazioekin eta beste artxibuko hainbat gauzekin batera, horrek osatuko du erakusketa. Zerrenda 50 Usurbil bizitik, erakusketak irauten duen bitartean, hainbat bisita egitatu autoratu ditugu. Apirilaren 14, 20 eta 28 izango dira, eta 12 hasiko dira zutegitik. Orduan bisita guk izango diana da hasiera batean, museo irekia izeneko bisita egitatu egingo dugu herritik zehar, eta herriko kaleetan dauden artelanak azalduko ditu bida batek, zumetaren muralaz gain, Remigio Mendiburu, Judas Arrieta, Irantzuleku eta barren artelanak azalduko ditu bidak, eta hau amaitzen denean, erakusketara joango gara eta bertan usoak azalduko dugu erakusketa. Orduan, izango da erakusketa osatzeko modu bat eta baita ere bisita gidatu da osatzeko modu bat ere. Orduan hori, apirilaren 14, 20 eta 28 izango dira bisita gidatu hauek, 12an hasiko dira, zutegitik, prezioa €3 dira, adingabeak doan, eta gehienez 14 lagun laguntatu daitezke bisita hauetan. Eta izen ematea, 650usurbilbizi.es webgunetik egingo dira.